Honek lehenengo eitzau zulua, lurrean. Eta gero hau, zila hau, sartu dugu metro erdi barruan, eusteko hiriari. Orduan gero bete, pixkat lurrak inda hori, da ipinitza ez bagone pixkat eusteko, zila hori. Da hona botatzen dugun hiriekin. Bestela hola neguan, ez pauzero ipinitzen ondo ustel duitzen da hiria. Da holan gehatzen da ontsi dago bezalakoa, zikua eta ona. Zapaldu eta bestela gehatzen da nahiko arro. Hemen importante izaten da ezian basi hartu arte. Gero goizean ipintzen da olako plastiko bat, eta itzen dugu aterkina bezala, da orduan barro ez da guztitzen.